Kaixo familia, gurekin jolastu nahi duzue? Jolastu dezagun mintza gaitezen. Ikastalak aurrera atera nahi duen proiektu dibertigarri bat da. Jolastu dezagun mintza gaitezen. Zertarako? Jolas bitartez, familiko ohitura txiki baino garrantzitsu batzuk aldatzen laguntzeko. Gurekin jolastu nahi? Kulunkan! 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 Gure bizitzako alderdi ezberdinetan euskararen erabileren ohitura handituko dugu eta horretarako jolastu egingo dugu. Horrengoan, erronka zuen txikiekin izango da. Guk jolas batzuk proposatuko dizkizuegu eta betetzen duzu emakoitzean, zuen txikiek egutegi batean gomitxo bat jarri beharko dute. Jolas horiek zuen euskara mailaren araberakoak izango dira, eta ziur gaude emango dituzuen pausatxoak zuen txikientzat oso baliagarriak izango direla. Egun hauetan materiala banatuko dizuegu eta martxan hasiko gara. Euskaraz bizi nahi dugu ezean